Kaixo, zelan, super ondo ez? Ja, imaginatzen dut. Ja, dibortziateko ja prestatzen ez, paperak. Bueno, itxaron lasai hartu arnasa, pilates, yoga, aldu zuena, nik egiten dut jazz dance, a tope. Baina latabe kokoteraino jarraitzen dut. Kokoteraino eta mailak milaka sartzen. Bueno, mailen artean ja iritsi da, bai, espero genuena. Ez da Iberdrolak fakturan deskontu egingo duela, hori oraindik ez da iritsi. Esango dizuet, titularra izango da. Hori ez. Iritsi zaigu oporrak bertan bera utzi ditugula eta, bueno, horren baiestapena. Oporrik ez. Bira bertan bera, ez goa senyora. Nire makilladora tekli etxean. Ezin egon. Pelukera saioa, etxean. A ber, zelan moldatu orain, Horren beste bideoiamada ikaso egiteko eta tuneatzeko. Bueno, danok etxean, baina, bueno, apurka bagoiaz, ezta, ikasten zer dan etxean egotea. Eta gero, baina esperientziak elkar trukatzen ere bai. Lagun batek esan dit, konfinamendu honetan, ligatzen ari dela topera, txika, Tinder, Instagram, Facebook, WhatsApp, daukazutan, atope, esaten dit, kaitin inoiz ez dota inbeste ligatu. Ke maja. Eta esan egiten duztu. Posten naiz. Eta zorionak, seguru bera baino, gehiago gongo direla egoera horretan, ligakete liga, atope. Ni bitartean, milak jaso, eta, berantzuten, eta hortik ziar bidaltzen, hortik ziar. Beste bat, kolektibiarena, berriro, eurak bere promozio marabillosuekin, ez dakitzu? Surtido iberiko, faltan gauzela. Ja, erosiko nuke, baina, bueno. Gero, badakixo oso importantia dela C vitamina ukitzi, ez da? Tarduen balaranjak, edo C vitamina bebai piruletan, edo dana, ez? Ja, baina ez, nik nahiago dut C vitamina hartu zukuan eta posible bada bozkarekin. Beraz, destorni hartzeari ere engantxatu naiz, Hori ere badauka konfinamendu honek, Toko. Bueno, eta bela horrela astu iten duzu apurtxu bat, ez dakit, zer apurtxu bat astu. Eta honen oferta honen barruen bebai badau zer eta, ez dut ulertzen, Korse, zetako egon behar dugu korse batekin oin etxien. Espadugu nahi sujetadore edo ditizorrorik edo titizorro madarikatu horrek espadugu gure, ez dugu gureko korse bat. Erantzungo diet honek ere bai, ez dudala nahi. Baina bada beste oferta berezi bat pakorren barruan ere bai, eta hori da bamodako jostailua, maja. Da modako jostailua. Dako autonomia pilo bat. Eta eskatun leike online, Eta da Satisfyerra. Hori ere eskaintzen dute, Bueno, badakizue, zuek, gure bat zu eskatu, Eta, jostailu iristen dan bitartean, nik ez dakiz gertatuko da, porque egia esaten motu zora egin da maituko dugu, hemen, Beti bakarri berbetan, ez dakit, baina ezke igual, ez dakit. Hainbeste barrik eta gine eta gero sartzen daute, udaletxeko lanroberrean megafonia pasatzen. Eta gero urrengo monologoa hortik egiten dugu. Bueno, pasalbo kondukto baten bilanoa, Eta bitartean jasotako emailak ere pikutara bidaltzera, ebitzi gogor.